da lehenengo urtia, maiatzaren 14. egunia, Orioko herriko barraren aurrian, palia agertu zan behatzikaldia. Haundia bazan ere azkarra ibilia, bueltakan zebilen joan da etorria, ondarra harrotuaz murgiligarila, zorriak zeuzkan eta haiek botan aia. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bila, arpoita dinamitak eta sokadila, aguro ekartzeko etzan jende hila. Bostreinero joan ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Hatxaga eta Manterolarekin. Baliak egindako salto eta marruak, ziran izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeako arriskuak, arkoiak iniltzuten antziran nanguak. Txalupa jiran da erdian balia, gizonek egin zuten bainaiko belia, ikusi zuten ian mila edo hitua, legorretikan bazan bibata txalua. Bi metro luze gerrilla marlodi, bustan palak lauzabal albuetan palabi, Espainetan bizarrak beste hilera bi, horraziak bezala zeuzkan ederki. Zezan 1.000 arrua, beste 200 mingainda tripa barruak, utxi janaz etzegon batere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua. Gertatu bat jarri detegilaren alde, agorrela ez bada jendiari galde,
ez posturik atsegintzu gaude. Gora hori jotarrak esan beldur gabe.